Kuetoko 5. mailakoak piraten kontra. Behin batean pirata talde bat irla batean bizi zen. Piratak taldeak Kueto konkistatu nahi zuen eta haien ikurrina prestatu zuten. Piratak erlantz bahitu zuten eta zigor gelara eraman zuten. 5. mailakoak piraten kontra borrokatzeko prestatzen ziren. Kueton piratak agertu ziren borrokatzeko prest. 5. mailakoek erlantz askatzeko plan prestatzen zuten. Piratak Kueto eskolatik 5. mailakoak bilatzen ari ziren. Borroka gertatu ondoren 5. mailakoak garaipena ospatzen zuten. Eta hala ez bazan, sar dadila Kuetoko plazan.